asko, Igorrei eta gonbidatzatik, ni euren gutarro atiteatik. Ni naiz, baina pixkat gure, banaiz. Ni ez naiz, ni bakarrik, ni gauza asko naiz eta ni jende asko naiz. Angelen semea naizelako ezagutzen haute batzuk, Inigoren anaia naizelako edo egunkarian idazten numelako. Baina ni naiz eta gu gara. Baina gu ez gara garena bakarrik. Gu ez garena ere bagara. Gure ideiak eta gure asmoak eta egin ez ditugun gauzak ni ez naizela, ni bakarrik alegia. Kurrikulum labur bat egin beharko banu esango nuke. Historian lizentziatu nintzen Gasteizen, arteko goi ikasketak egin dituen medioan, telebistarako egiten dut lan. Baina epailaren aurrera eramango banin dute, ark esango luke, ikertzen ari garen elkarte bateko diruzaina zara, kartzelan baituta ditugunen kide izan zinen, gaizkile, izugile, jende txarra zara. Zuetako zenbaitek ere, edo zuetako zenbaiten amek, alprojatzat hartuko nauzue. Baina jende honan ez, zuek bezala eta gu bezala. Baina gu ez gara gu bakarrik, gu gure familia baino gehiago gara, gu gure auzoa baino gehiago gara, eta gu gure herria baino gehiago. Ni ez naiz, ni bakarrik. Inguratzen nauen jendea ere banaiz. Bazter utzi dudana, decepzionatu dudana, haserrerazi dudana. Lankideak, lagunak, neskalagonoiak ere banaiz. Maite ditudanak, estimatzen ditudanak, eta apur bat estimatzen nautenak. Gu ez gara gu bakarrik, eta ni ez naiz, ni bakarrik. Lanera bidean, autoan ematen dugun denbora gara. Aparkalekuetan emandako besarkada gara. Urrun izan arren, hurbil dugun jendea. Lotzen gaituena gara. Gu ez gara herri batekoak, gu jende batenak gara. Gu ez gaitu lotzen jaiogaren lekuak, bizi nahi dugun moduak lotzen gaitu. Ni ez naiz, ni bakarrik. Egunkariaren azalean, atxilotuaren testigantzak irakurtzean, ni ez naiz, ni bakarrik. Lupi, ez zara zu bakarrik ere. Kalera ateratzeko hilea lehortzen dudanean, ez naiz, ni bakarrik. Ni jende asko naiz, eta gu jende asko gara.